Ni uste dut Donosti badaukala behar dena berrikuntze polo bat izateko, ez? Badaude ikerketa zentro oso onak, unibertsitatea dago, eta gero bizikalitatea baita ere oso ona da, ez? Jende erakartzeko modukoa eta hemen lan egiteko modukoa. Baina oraindik ez nuke esango, nire iritziz gutxienez ez nuke esango ikerkuntza polo bat dela, ez? Oraindik nire ustez falta zaio ikerketa kutsu hori, izen hori ematen diona gauzei, ez? Daukazu adibidez San Francisco edo San Diego eta berehala esaten dizu, hor ikerketa dago, ez? Eta falta zaigu San Francisco, San Diego, San Sebastian hori elkartzea, ez? Oraindik ez dago hori. Ni hemen nagonez, niri gustatuko zitzaidana da Euskal Herriko kulturan berriro itsasoa bere garrantzia hartzea, ez? Euskal Herrian itsasoa beti izan da oso importantea, baleak, arrantza dena, olak eta itsasola, baina nire ustez pixkat hori galdu da. Jendea ikusten du itsasoa hor dagoen gauz bat bezala, beti hor dagoena eta beti emango dituena bere orain ematen dituen zerbitzuak, ez? Eta hori ez da horrela, eta gauzak aldatzen dijoazte eta itsasoa aldatu da. Eta uste dut pixkat bereganatu behar dugula berriro horrelako gure kontzientzian itsasoa alde batetik baliabide bat dela eta beste aldetik zaindu behar dugun gauz bat dela. Eta hori gure kulturan berriro sartzea, ez? Nire iruditzen zait itsasoa izugarrizko aukerak ematen ditugula, baina baita ere ikusi behar dugula zer nolako presioa jartzen ari geran baliabide horretan. Alde batetik pentsatzen dut dauden zentroen artean beharko genukela pixkat sinergia handiagoa. Badaukagu zentro asko, baina ez dago beraien arteko elkarrizketa, ez daude beraien arteko elkarrekiko lana. Izateko sortzeko hori kutsu hori, kulturari, joaten zerela entzutera seminario bat, ez dakit, fizikari buruz eta ideiak hartzen dezula, edo elkartzen zera besteekin eta pentsatzen dezula, hau egin dezakegu elkarrekin, ez? Nire ustez pixkat hori falta da, pixkat sinergia bat dauden zentroen artean. Bestalde, uste dut unibertsitatea indartu behar dela. Izan behar dugu oso unibertsitate ona, prestigio handikoa, erakartzeko ahalik eta ikasle honenak gure ingurunera. Hori oso importantea da baita. Beste puntu bat importantea izango litzakena da ahalik eta ikertzaile honenak erakartzea eta hemen mantentzea. Mundu osoko ikertzaile ahalik eta honenak erakartzea gure ingurunera. Eta gero, ni ustez, segurazki hori eskatzen du estabilidade bat, ez? Epe luzeko politikak. Gauzak ez aldatzea urte batetik bestera, baizik, eta denak jakitea zer nolako laneko markoa daukagun, nola egingo diren gauzak, eta zentzu horretan, pixkat arraroa baldin bada, gauzak berriztatzea eta ikerkuntza eskatzen du baldintzen estabilidade bat. La tecnología es la que hace avanzar e innovar a las artes y las ciencias. Entonces, mi pregunta es una pregunta doble. Primero, si estamos de acuerdo en que una cosa va unida a la otra, y luego, ¿cuál crees que es la disciplina que más ha podido avanzar en estos últimos tiempos gracias a la tecnología y a la innovación? Noski ados nago, nire ustez ikerketa sortzen ditu teknologia berriak, eta gero teknologi berri horiek irekitzen dute ateak beste ikerketa berri batzuk egiteko, ez? Eta begiratzeko aurrera. Eta nire ustez, segurazki dudarik gabe, gehien aurrera egin duena izango da biologia, batez ere biologia molekularra. Oso pauso handiek egiten ari da, hasi ziren sekuentziazio masiboarekin baina gaur egun baita ere CRISP teknologiarekin geneak editatzeko eta sortzen ari diren aukerak izugarriak dira. Nire galdera izango zen pentsatzea edo imaginatzea nola erabiliko dugun itsasoa 11.000 milioiko biztanleko planeta batean.